Baltzen ikiten euskal presoen ikur ezagun hori dagoeneko aldatu egin dela, geziak bere horretan segituko dute, baina urratxe gehiago emateko bide horretan, ikur aldaketa ere bai. Azen olako oroitzapenak haiek. Brasil aldera guaz edonola ere, eta hainbat mugimendu erreakzionariok sustatutako estatu kolpe itxurako horrek azken orduotan zer esana eman du, eta etorkizunean hainbat mugimendu fasistek ireki dezaketen bide horretan, aurretik badugu estatu batuetako esperientzia reziente hori, oraingo honetan Brasilen. Lula presidenteak oharra egin du, gertatzen ari dena ondo antolatuta dagoela eta argibili beharra dagoela, eta botere demokratikoetatik zer egina badutela. Edonola ere, hainbat eragile aipatu ditu Lulak azken orduotan, baita Amazonian interes ekonomiko handiak dituzten itzaleko botereak baita ere. Horri jarraipen eman barko zaio, ez da ez txantxetako kontua Brasilen gertatzen adiren da, edozein tokitara eraman daitekeen, esportatu daiteken eredu fascista baita. Eizue, ingurumari horretan Joe Bidenek berandu erreakzionatu omen du, badakizue gaur egun politikariek edota ordezkari gorenek txioak baliatzen dituzela, euren mezuak zabaltzeko, bide horretan Joe Bidenen atzerapena ez dakigu, baina kolpez kolpeko YouTube kanalean hainbeste ikustaldi izatea bideo honek zer esana eman digu zalantzari gabe. Ten, 12, 15. Oops, stepping on a. It's black. Anyway. Zure jaun, ni berri zure txalan, olerkaritza ikasten. Esan dizuegu bai, bideo honetxek izugarrizko ikustaldi mordoa izan duela, zer gertatu dute da, Kukus Klana Amaika telebistako kolpez kolpe saioaren zale amorratu bilakatu dute? Dira, sare sozialetan ikerketa lanetan segituko dugu. Bitarte horretan ikerketan aritu dutana Jenny López lankide izan da Bilboko kaleetan, izan ere sare herritarrak antolatutako mobilizazio handi horretan euskal soziologiaren lagin interesgarria da atera genezakena, edonolare. Hasteko eta behin, sare herritarraren balorazioa, pozik
urratsak emateko garaia da, baina. Egia esan oso pozik bertan emandako irudiarekin, Bilboko kaleak jendez beteta ikustearekin, eta batez ere, bai goizean ere bai Euskaldunan egindako ekitaldia eta baita arratsaldean ere emandako irudi horrekin oso pozik, ikusi zen azkenean jendartearen zati bat orain kalean egoteko gogoekin bazegoela. Eta demotatua, etxera, denok batera, lortuko dugu. Ibiltzea ire, entzun ezan bide, ez zuten posible. Abesti hau bada nolabait ere pegadizua eta mezua ere halaxe izan da, azteke, larunbat goizean bertan, hainbat izan zirela, indarkeria ezberdinen biktimak izan direnak, emakumeak gainera guztiak balioan jarri zutena, euren samina edota bizi ibilbidea ez baliatzeko, zenbaitzuk justizia esan dezagun mendekuzale bat justifikatzeko. Bide horretan, aizue, Euskal Herriko bertsolari nagusiak baita ere, hortxe ikusi genituen, plataforma gainean, bertan izan ziren, Maialen Lujanbio eta Amets Arzalluz. Son de
jendetza elkartu zen, baina Bilboko kaleetan larun batean, nondik ote zeto zen amildutako guzti horiek, Jenni Lopez? Seguzu, erantzun nahi ditugu. Aupa, arratsaldeon, nondik zatoz zeuek? Batzuk Pasaiatik, beste batzuk Elorriotik, Bilbotik. Ikaztegitatik. Hamburgetik. Durangotik. Gasteizik. Iztegin, baina nik getariak guara izagetariko, gozein egun behar duen. Eskerrik asko! Bai, ez dakite, zurrumurru batzuk entzun dut. Ai, badaki, jakingo ez depa. Urtero etorte zara? Bai, urtero, bai. Saiatzen gara urtero etortzen. Bai, egun normalean honetara saiatzen gara etortzen, bai. Azkenengo hemen itxen atezu kontua, daneko. Atatak aratillo ba, alaba, 50 urtekoa, eta 20 urteki restopien gelditu zion, 20 urte konzejala zan, eta 3 urte pasa berzan ginen antxer. Atatak kontua, eta 50 urtetxo, zenbat urtean atorre manifoitea. Zer esan nahi du, askotan galetu dugu izan dugu, ez? Hausnarketa, Beno, ni orain, baino egun pizkat lehenago, asmatu nuen ez etortzea. Gora Euskadi askatu da! Eta uste zuolako ekitaldi bat, olako manifestaldi bat beharrezkoa dela gaur egun ondino? Guendik tamalez bai behar dela bai. Gauza bere onera ekartzeko eta bengoz hori bukatzeko egoera honekin bai. Bai. Bai, kaleko indarra zateako ditolako soilik. Gaur lehen baino gehiago, porque leheno danak garbi izan, da gaur zikinen jokatzen deuta. Ba, egia zat, horren inguruan dauko preso asko Euskal Herria etorri egin diela, guztiak ez, baino asko da, eta hori ere ospatu egin behar da. Oso polita da, beti borrokan gaudela, baino gauza polita baita ospatu behar da daude. Orain urduritu naiz. Zer esan eduzu, zer? Bai. Gaitzik. Ez dauze gaitzik, jazta. Zer behar du Euskadik? Ba, eskualdu nahi, eskualerja maite detena eta defenditu mierdetena. Eta haupa. Ez dakit ja lortuko dugun, bai, ja bultzakada, azken bultzakada eta libre, bai. Eta hause da nire naia. Eta geratzen diana Euskal Herrira. Eta presoaetan daudenak etzera, mesedez da favorez. Behar bat alako. Eskerrik asko. Berrion. Eta kitxo! Argi geratu zaizu, ezta? Eta hain garrantzitsua den hori, Espainiar auzitegiak beti sosaren atzetik ibiltzen dira ba, bizun bidez, bai, ez? Haupa, bizun aldain pegatinantzako? Uste dezetz. Ez, baina borondati bakarrik. Borondatie asko hor die, asko bota berda. Gente erosten dauz, ez da? Bai, gu azken filan gaude, baina alare botatzeu jendiek. Bizun megaz igual gehiago erosiko bien, no? Ondik ez geha, hainbeste modernizau, Ondino ez, bai, bakizue, mena ezken aldiko tokira etorri eta pegatinak erosi. Hori, bota diru eta hart pegatinie. Eskerrik asko. Bai. Erakutsi pegatinak? Eta zenbat ordaindu zuen pegatina gaitzik? 2 euro ni. Bizum edo eskuz? Eskuz. Bizum izango bazan, igual gehiago erosiko zendu esan. Bai. Ziurazki, Askoz gehiago. Eskatu mesez kamarari bizum. Bizum bajarri, mesedez. Eskuz. Bakizu gazteri batzuk bizum eskatu dabe. Bizum meitzeko, bakizu zer dan bizum? Bai. Pegatinak erosteko bizum egaz. Hori modernoa da, Baina, holan pegatina gehiago erosi aldozu? Neko, ni boltxiban dekote diru eta, venga. Beteko lez. Parafernaliatik aparte, pegatina berosi dozu ez, ezta? Bai, jarri dugu hemen azpian, baina... Borondati eskatzen dabe, borondati ona emongo zen. Edo bai, borondatea eman dugu, bai. Baina ona? Oso ona. Eso, baina ekitaldiari dagokionean, Jenni, zerbait badakigu, bertako informazioren bat, informazio askotxo izan dago, baina ekitaldiari dagokionean, ez dagun ahaztu, ikur aldaketa,
gradu progresio horiek oztoporik gabe aurrera eramateko ez dakit, bidea zabaltzearena, mobilizazioari dautenen, Jeni? Desberdina baina ondo, izan da bolita, bai. Erabat ezberdin, bueno, erabat ez dakit, baina bai, aldatu da metodoa da modua bai. Euskal presoak, etxera! Dispertsio naiz eta bizkanaka bukatzen egiak, oaindik dauzkagu preso batzuk Euskal Herritik eta kanpo, eta uste dut ekitaldi hauek beharrezko diela, bai. Bai, beti, bihar da ondino. Urtien baten edo gehi zaute? Gehiagoten, betiko egin behar da. Bueno, hau egin behar da, eta beharra dago egiteko, eta pentsatzen dut, beharra hori dagoen bitartean, denok elkartu behar geha hemen, eta dena eman behar dugu. Lehen denak etxerak hartzeko, eta denak aske izateko, alba da egun batean. Pentsatu dugu, baina ezkenean ez. Ezkenean ez. Tamalez erre egiten dut, oseak... Pipak erre... Baina ez. Pipak egiten ekarri horten ez. Pipa, ze pipa, ze pipa, ja. Tira, kolpez-kolpek bere arrastoa utzi zuela zalantzarik ez daukagu, Jeni López lankidearen ikerketa lan hau ikusita. Aizue, urte mordoska bat igaro dira, Euskal presoen banderolo ikur hori, leio, balkoi, mendi gailurretan ikusi dugu baita ere, baina, aizue, momentu gogoan garririk, bat orkizue, guri bat etorri zegu. Buenas tardes. 3.500 millones de personas seguían anoche en todo el mundo la retransmisión de la ceremonia de inauguración del Campeonato del Mundo de Atletismo que se celebra en Sevilla. En el escenario, dos mascotas, símbolo de estos campeonatos, que para sorpresa de todos habían conseguido burlar todas las medidas de seguridad. Verá cómo tu sueño se convierte en realidad al fin. Por eso une tu mano a mi mano, que juntos lograremos. Zaguna zaizue ez da, urte hainbatetako ekimenen ikur edo protagonista izan dena beraz, lekuko aldaketaren ondotik eraldatu egin da, garai berritara etorri da, eta etxerako urrats horiek ematen segitzeko izan da lekuko aldaketa Bilbon asteburu honetan. Baina izue, halako lekukotzak berreskuratzea zein ariketa interesgarria den, ze egia da, zenolako abarrotsa eragin zuen Sevillan izandako ekitaldi horretan, Euskal presoen alde egindako ekimen honek. Bukaera berriz, esan dezakegu, badela, esan uratsua. Estas palabras eran inaugurados los Mundiales de Atletismo, el mayor acontecimiento deportivo del siglo XX. Gaur gauean erremontea duzue, astelenero bezala Hamaika telebistan ez galdu beraz, joko zelaia saioan izango da hori, galarretatik hautatutako partida interesgarriak egartzen dizkizuegu gainera. Bien bitartean, inauteri giroa, negu giroa kaso zertxoait gerturatzen hasi zegun honetan, inauteriak ere badatozkigu. Goazen Ipar Euskal Herrira, maskaradak, honezkero inauteriak ate joka, maskaradak eta argi txotx garaia ere inauteriekin bat datorrela. Gaur, Ipar Euskal Herrira goaz. Bienvenue chez les Stiftes et Couchy. Exactement. Un repas qui sonne charmant.
Oak! Eta gaiak! Eta maskaradak datozenak, joan direnak berriz, ertzainak. Benetan joan ote dira, bai, joan zaizkigu eta sentitzen dugu asko penatuta izango ote zarete, joan dira baina, eurenak egin du eta joan den asteburu honetan, Gasteiz eta Bilbo arteko erromesaldia bizi izan duguna. Hori beraz, ertzainaken agur luze honen azken kapitulua sare sozialetan ugari dira, bertan bildutako jendetza jasotako irudi, bideo eta abar guzti horiek, dira oraindik ere zer esan emango badu ere, honezkero joan zaizkigu esan dezagun betiko holtzatik, baina ziur soinu bandan, etxe askotan eta komunitate askotan betirako geratuko zaizkigula. Aizue, guere adio esatera bagatoz, baina badakizue bihar hemen izango gaituzuela bueltan, eta sare sozialetan une oro bertan aurkituko gaituzuela, TikTok, Instagram, Twitterra, Facebooka, YouTube kanala, gogoan izan, Kukus Klaneko zaletuak baitugula honezkero. Aizue, alakoak alde batera utzita, agur esango dizugu bai, baina bizi musika ataletik gaur erreskatatu dizueguna Kokain taldea, azken lanarekin bagatoz, eta gu bihar. Bultan, aio, ondo izan. Kaixo, Kokain taldea gara eta ondoren ikustera zoazten bideoklipa gure Atomika diska berriaren aurrerapen abestiarena da, ispiluari begiratzean. Bertan luxuzko kolaborazio bat izan dugu, Chill Mafia taldeko Kiliki Fresko. Bideoklipa, Arnold Mintegiak zuzendu zuen, gure aurreko lana izan zen Itzalak bideokliparen antzera. Esan behar be bai, disko hau, abuztua aldean bukatu genduela eta orain gaudela prest ja bertan zuekin konpartitzeko. Disko ezberdin bat egiten eskatu gara orain honetan, soinu berriak, adibidez sintetizadoreak eta soinu sintetizatuak egitu ditugu, orain arte erabili ez ditugunak edo gutxi erabili izan genituenak, Itzalak abestian kasu edo gure lanean eta saiatu gara gure barru hori edo pixkat
gehiago astintzen eta egia esan oso gustora gelditu gara lan honekin. Beraz, gozatu bideoklipa ikusten, dantzatu eta ez ahaztu ispiluari begiratzean zuek izaten. Zuzenekoetan ikusiko dugu elkar. Aio!